Talde jarraitzen dugu gure ikerketekin. Kasu honetan hurrengo ikerketa lotzen da gamifikazioarekin, the effects of gamification on the motivation and basic psychological needs of secondary school physical education students deitzen dena. Ikerketa hau Physical Education and Sport Pedagogy aldizkarian argitaratuta. Ikerketa honetan aztertzen dena bada gamifikazioaren eragina, gamifikazioa ulertu behar dugu hori, bideojokoen elementuak testuinguru ez ludikoetan aplikatzen denean. Hori bada irakaskuntzarako metodologia bat, ezta? Bideojokoek elementu batzuk dauzkat, ezta? Puntuak, misioak, erronkak, eta horrelakoak. Orduan, elementu horiek testuinguru ez ludikoetan txertatzen dugunean, adibidez gela batean edo hezkuntzako arlo batean, kasu horretan horri gamifikazioa deitzen zaio. Ikerketa honetan aztertzen dena, bada berain zuzen ere gamifikazioa erabiltzen dugunean, kasu honetan DBH-ko ikasleekin, horrek eragin positiboa daukan haien ikasteko motivazioan. Ikerketa hau oinarrituta dago autodeterminazioaren teorian, eta horretarako ulertu behar dugu autodeterminazioaren teoria zer den. Autodeterminazioaren teoria, Ryan Tedeschi sortutakoa, teoria honek adierazten duena bada gizabanakoek dauzkagun behar, oinarrizko behar bezala, adibidez, elikadura, sozializatzea eta horrelakoak, badauzkagula ere beste behar psikologiko batzuk oinarrizkoak direnak, ingelesez deitzen dena basic psychological needs. Hemen, Ryan Tedeschi aipatzen dutena, bada gizabanakoek 3 behar psikologiko oinarrizkoak dauzkagula. Eta hauek badira kompetentzia, autonomia, competence, autonomy, eta azkenengoa gutxi gora bera deitu aldioguna besteokin egotea, sentimiento de pertenencia, compartir proyectos, horrelako egia da gaztelaz ez daukala itzulpen zuzena relatedness honek. Egile hauek, Ryan Tedeschi ondorioztatzen dutena, bada 3 behar hauek betetzen direnean, orduan pertsona batek bere barne motivazioa izango duela ekintza bat egitean. Alegia, barne motivazioa baldintzatuta dagoela pertsonaren kompetentziara, autonomiara eta relatedness mailara. Lehenik eta behin, kompetentzia zer da? Kompetentzia lotzen da pertsonaren kapazitatean ekintza bat bikaintasunez egiteko. Pertsona bat kompetente izango da, adibidez, matematiketan, gehiketak primeran egiten dituenean, batuketak, kenketak, zatiketak, edo beste arazo matematikoak bikaintasunez egiten dituenean. Pertsona batek kompetentzia ona daukanean, bere autoestimua arlo horretan, orduan altua izango da. Beraz, bere buruak ulertuko du, ondo edo kapasa dela arlo horretan arazoak bikaintasunez egiteko. Bestetik, badaukagu autonomia. Autonomia bada gure kabuz laguntzarik gabe ekintzak bakarrik egiteko. Kasu honetan, ikusten dugunez, bada autonomia daukagunean, orduan hori bada oinarri bat barne motivazioa egoteko. Eta azkenengoa bada relatedness. Relatedness esan dugu badela gutxi gora bera sentimiento de pertenencia, compartir proyectos con gente conocida, estar con amigos, hori bada relatedness. Hau bada beste gako bat barne motivazioa egoteko. Hain zuzen ere, azkenengo urtetan, matraka desente eman diote honi, zergatik ikaskuntza kooperatiboaren bidez eta ikusten delako relatedness hau ezinbestekoa dela barne motivazioa hobetzeko. Egile hauek adierazten dutena, bada esan bezala, 3 baldintza hauek betetzen direnean, pertsona batek izango duela barne motivazio altua. Eta hau, autodeterminazioen teoria, bizitzako esparru askotan ikusi dezakegu modu inkontzienteki. Adibidez ikastetxe batera baldin bagoaz patiora eta ikusten baditugu ume batzuk futbolean jolasten, han autodeterminazioaren teoria ematen da. Zergatik, haiek futbolean jolastuko dute motivazioz, baien barne motivazioa futbolea jolasteko altua izango da, zergatik 3 baldintza hauek betetzen direlako.
alde batetik sentitzen dute haien burua oso kapasa dela bikaintasunez jolasteko futbolean, bai, se creen los Cristianos Ronaldos, los Messi del fútbol. Bigarrena, autonomiaz jokatzen dute, ez dago haien aita edo haien ama atzetik esaten zer egin behar duten, eta azkenik haien lagunekin proiektu bat partekatzen dute, kasu honetan futbolean aritzea. Hiru baldintza hauek betetzen direnez, orduan ume horiek motivazioz aritzen dira. Beraz, ikerketa honetan aztertzen dira elementu hauek, aztertzeko gamifikazioak eragina daukan ikasleen barne motivazioan. Joango gara ikerketan eta berantza joango gara momentu honetaraino edo irudi honetaraino. Hemen, ikerketaren atal honetan egileek esaten diguten nola sortu zuten gamifikazioaren interbentzioa. Bai, gogoratu interbentzioa bazegoela oinarrituta gamifikazio metodologian, eta hemen pixka bat esaten digute zer egin zuten, bai, ikaslekin. Zehazki lehenengo taulan ikusten da nola ikaslei haien ekintzetan oinarrituz puntuak, bai, edo esperientzia puntuak edo bizitza puntuak lortzen edo galtzen zituzten. Adibidez, 50 esperientzia puntu lotzen zuten, baldin eta espazioa garbitzen zuten, ezta? Clears the space used. Edo, esperientzia gehiago jasotzen zuten, urrengo klaserako informazio gehigarria topatzen zuten. Edo, 100 esperientzia puntu lortzen zituzten, baldin eta haien taldekidekin aktiboki parte hartzen bazuten. Kontraz, ere bizitza puntu ezberdinak, kopuru ezberdinak galtzen zituzten ekintza ezberdinengatik. Adibidez, hizkuntza desegokia erabiltzen zutenean, irakasleen edo kideen aurrean puntuak galtzen zituzten, ekintzak egiten ez zituztenean puntuak galtzen zituzten, materiala klasera ekartzen ez zutenean puntuak galtzen zituzten, klasera etortzen ez baziren puntuak galtzen zituzten, eta ikaskideek iraintzen bazuten ere puntuak galtzen zituzten. Orduan, honen bidez gamifikazio interbentzio bat egin zuten. Baldin bagoaz beko tauletara agertzen dira oinarrizko behar psikologikoak, justu lehen komentatu izan ditugunak, kompetentzia, autonomia eta relatedness hauek. Lehenik eta behin, ikusten badugu laugarren taula, agertzen da comparing components between EG and CG at baseline. Esan bezala, interbentzio bat izateko prefasea egon behar da eta postfasea egon behar da ere. Kasu honetan, baseline izango litzateke prefasea. Aztertzen baditugu batez bestekoak, EG eta CG agertzen dira. EG badira experimental group, alegia gamifikazioaren bidez ikasi zuen taldeak, eta bestetik badaukagu CG, control group, beste metodologia ezberdinekin ikasi zuen taldea. Lehenengo aldagaia izan zen intrinsic motivation, haien barne motivazioa. Eta hemen ikusten dugu, lehenengo balioa bada beti batez bestekoa eta bigarrena bada desbideratzea. Desbideratzeak utziko ditugu beste momentu baterako. Ikusten dugu CG-ren batez bestekoa 2,39 eta talde esperimentalarena 2,41. Kasu honetan oso zenbaki parekoak dira bi taldeetan, prefasean. Beraz, jakiteko bi talde hauen artean ezberdintasun esanguratsuak edo ez dauden, egiten duguna bada p-balioa aztertu. Eta kasu honetan ikusten dugu ez dagoela inongo ezberdintasunik, 0,05 baino balioa asko altuagoa delako. Ondorioztatzen dugu bi taldeetan, talde esperimentalean eta talde kontrolean, berdin diola non parte hartu, ze ezberdintasunik ez daude batez bestekotan. Gauza bera gertatzen da beste aldagaietan. Gogoratzen baduzue, autonomia, kompetentzia eta relatedness aldagaietan. Horiek baziren hain zuzen ere, oinarrizko behar psikologikoak. Hemen ikusten genuen, batez bestekoak ere oso parekoak zirela, 2,89 versus 2,85
3,04 versus 3,07 eta 3,6 versus 3,07. Ikusten dugu kasu guztiotan p-balioa 0,05 baino asko altuagoa dela eta beraz bi taldeak, talde esperimentala eta talde kontrola prefasean berdin-berdinak ziren. Beraz, puntu berdinatik hasten ziren. Baldin bagoaz, berantza badaukagu comparing components between EG and CG at the end of a study. Kasu honetan egiten duguna bada balioak aztertzea ikerketaren amaieran. Gogoratu amaieran denez, ja ikasleek, bai zehazki experimental grupean dauden ikasleek, ja parte hartu egin dutela interbentzio horretan, bai interbentzio gamifikatuan. Beraz, ja ikasleek gamifikazioaren bidez ikasi egin zuten. Hemen bai ezberdintasun esanguratsuak daude. Nola jakin genezake hori? Ikusten dugu sig balioa. Alde batetik badaukagu IG eta CG. Gogoratu IG badela experimental group, CG control group. Hemen badaukagu ikasleen barne motivazioa bada 2,87 eta talde kontrolaren barne motivazioa izan zen 2,46 postfasean, bai, bi balio hauek badira postfasean, gogoratu at the end of the study. Karo, gogoratzen baduzue, hasiera batean, prefasean, bi taldeen batez bestekoak berdinak ziren, edo ez zeuden ezberdintasun esanguratsuak, 2,41 y 2,39. Eta hemen, egia da, hobekuntza txikia egon dela kontrol taldearentzat, baina hobekuntza askoz hobeagoa egon dela talde esperimentalarako. Bi talde hauen kasuan, ikusten da, p-balioa 0,05 baino asko txikiagoa dela. Beraz, ondorioztatzen da, talde esperimentalak askoz hobekuntza altuagoa izan zuela interbentzioaren ondorioz. Prozedura errepikatzen da ere autonomia, kompetentzia eta relatedness aldagai hauetarako. Ikusten dugu 3,48 versus 2,88 3,60 versus 3,12 eta relatedness 3,75 versus 3,08. Kasu guzti hauetan ezberdintasunak esanguratsuak dira experimental taldearen aldekoak. Ze ikusten ditugu batez bestekoak asko altuagoak dira, naiz eta prefasean bi taldeak batez besteko berdinak izan. Ikerketa honetan ondorioztatzen dugu orduan nola gamifikazioak eragin positiboa izan dezake ikasleen motivazioan eta autodeterminazioaren teorian agertzen diren oinarrizko behar psikologikoetan. Beraz, hau interesgarri izan daiteke etorkizun batean gamifikazioan oinarritutako interbentzioak sortu nahi baditugu.